Hemen daude funtzio berezi batzuk, funtzio esponentziala eta funtzio logaritmikoa. Ikasi dugu aurreko gai baten nola egiten den beraien azterketa adierazpen grafikoa egiteko. Baina orain ikasiko dugu nola deribatzen diren funtzio horiek. Adibidez, lehengo kasua izango da nola deribatzen den e-berrekiz funtzioa. Hau bai da erreza, e-berrekizen, deribatua e-berrekiz dugu. Ez da aldatzen, bai? Orduan hori da lehengo erregela. Baina oinarrian zenbakia egon beharrean beste edozein zenbaki egonda, beti zenbaki hori 0 baino handiagoa izan da, horrela definituta dago funtzio esponentziala, funtzio horren deribatua izango da barriro funtzioa bera, a berrekiz, eta gero nepertarra a zenbakiarena. Adibide bat ikusiko dugu. Hemen deribatu behar dugu bi berrekiz funtzioa. Bi berrekiz funtzioa deribatzeko erantzuna da bi berekiz, baina gero nepertarra bi. Izango balitz e berekiz, deribatua izango litzateke e berrekiz, baina kasu honetan bi berrekiz, bider nepertarra oinarrian dagoen zenbaki hori, bi. 10 berekiz deribatu behar badugu, erantzuna da 10 berrekiz, bider nepertarra 10. Nola deribatzen da funtzio logaritmikoa? Funtzio logaritmikoaren deribatua da nepertarra ekiz deribatu nahi dugunean, erantzuna da bat zati ekiz. Eta deribatu behar dugun logaritmoa nepertarra ez bada, a oinarria izan da, deribatua da bat zati ekiz, baina bider bat zati nepertarra a zenbaki hori. Adibidez, deribatu behar badugu logaritmo bi oinarrian ekizena, erantzuna izango da bat berrekiz, bider bat zati nepertarra bi. Eta deribatu behar badugu logaritmo amartarra ekizena, erantzuna da bat zati ekiz, zati nepertarra 10. Deribatu behar badugu nepertarra ekiz, goian ikusi dugun moduan, erregelak esaten du, erantzuna bakarrik dela bat zati ekiz. Ze kasu honetan etorriko litzateke bat zati nepertarra e. Oinarrian hemen e zenbakia dugulako, baina dakizunez, nepertarra e bat denez, hau dana desagertu egiten da, eta deribatua oso errez geratzen da bat zati ekiz. Ikusitako erregelak praktikan ipintzeko, hemen ikusten dugu 7. ariketa honetan agertzen den funtzioa deribatzeko. Funtzio hori biderketa bat da. Biderkatuta daude ekiz eta e berrekiz. Beraz, nola deribatzen dira funtzioen arteko biderkaketak? Badakizu txandaka deribatzen direla biderkagai biak. Lehengo, adibidez, deribatzen dugu ekiz funtzioa, eta bigarren biderkagaia ez dugu deribatzen. Gehi eta orain alderantziz. Ekiz ez dugu deribatzen eta deribatzen duguna da bigarren biderkagaia, hau da, e berrekiz. Ikusitako erregela kontuan hartuta, deribatua ekizena badakigu bat dala. Beraz, bat bider e berekiz. Gehi, ekiz eta orain e berrekizen deribatua. Aurrekoan ikusi dugun moduan, e berrekizen deribatua e berrekiz da. Hemen, bakarrik egingo duguna da, biderkagai komuna atera, modu simplifikatu baten adierazteko emaitza, e berrekiz ateratzen dugu biderkagai komun moduan, eta barruan geratzen da, parentesi barruan, bat gehiekiz. 8. ariketan ere biderkadura bat agertzen da, bi funtzio deribatzeko agertzen dira, baina biderkatzen ari dira funtzioak. Deribatua izango da. Lehengo, deribatzen dugu funtzio bat, biderkagai bat, eta bestia ez dugu deribatzen. Gehi, eta orain alderantziz, lehen deribatu duguna orain ez, gehi, deribatzen dugu orain, lehen ez duguna deribatu. Erantzuna, ekizen deribatua bat. Bi berrekiz. Gehi, eta orain ekiz, bider, funtzio esponentzialaren deribatua, esan dugun moduan lehen, ikusi dugu dala funtzioa bera, errepikatzen da, bi berrekiz, bider nepertarra bi. Hemen, beste modu batera pixkat
Simpliago adierazteko biderkagai komuna ateratzen dugu bi berrekiz, biderkagai errepikatzen dalako batugai bietan, eta hemen x, nepertarra, bi. Bueno, hemen deribatu behar dugun funtzioa, bi funtzioen arteko biderkadura dugu. Dagoeneko badakigu nola deribatu behar diren biderkadurak, ezta? Deribatzen ditugu txandaka. Hasiera baten, adibidez, deribatzen dugu lehengo biderkagaia, x karratu gehi bat. Bigarren biderkagaia, ez dugu deribatzen. Gehi eta orain alderantziz. Hemen jarraituko dut azpian, Orain, x karratu gehi bat, ez dugu deribatzen, eta deribatzen duguna da, bestea, lehen deribatibo barik utzi duguna. Bueno, emaitza orain izango da. X karratu gehi bat funtzioaren deribatua 2x da. Eta gero, logaritmo 2x ipini behar dugu. Gehi, eta orain x karratu gehi bat, ez dugu deribatu behar, parentesi artian ipinita, eta orain deribatu behar dugu funtzio logaritmikoa. Esan dugu, funtzio logaritmikoa da, deribazioan da bat zati x, baina kasu honetan nepertarra ez denez, ipini behar dugu bat zati nepertarra bi. Bueno, deribazioarekin bukatu dugu, orain pixkate modu errezago baten, garrantzitsua da beti simplifikatzea, geratzen da 2x, bider logaritmo, bitarra x, gehi, eta orain hemen dagoen biderkaduran, zenbakitzailean, x karratu gehi bat, bider bat eta bider bat geratzen denez, x karratu gehi bat. Ja ez du behar parentesirik, eta x nepertarra bi zatitzailean. 12. ariketa honetan, ikusten duzu, bi funtzioen arteko zatidura agertzen dela. Bueno, nola deribatzen dugu zatidura hori. Esan dugu, zatidura deribatzeko, egin behar duguna, da. Ipini behar dugu, beti, izendatzailearen karratua. Izendatzaile moduan. Gero, izendatzailea ez dugu deribatzen, eta deribatzen duguna izango da zenbakitzailea. Hemen, ordena oso garrantzitsua da, orain ken dator. Ez da biderkaduran egiten da moduan edo zelan egin txandakatze hori. Hemen, izendatzailea deribatu gabe, bider, zenbakitzailea deribatuta. Ken eta orain alderantziz. Izendatzailea da deribatzen duguna, eta bider, zenbakitzailea izango da deribatu barik utziko duguna. Bueno, zer egin behar dugu? Berdin. Segitzen dugu, zatiduraren izendatzailean segitzen du x karratu egoten, eta hemen x bider deribazioa logaritmo x-ena. Hori da, bat zati x, bat zati nepertarra 10 begiratu deribazio logaritmikoa. Ken, eta orain, x deribatu behar dugu, eta hori bat izango da, beraz ez dugu ipiniko, eta gero logaritmo x. Segitzen dugu, hemen ikusten duzu x eta x simplifikatzen direla, eta orduan geratzen da. Bat zati, nepertarra 10, ken logaritmo x. Dana x karraturekin zatituta. Goian, zatitzaile komun aterako dugu nepertarra 10, eta daukagu bat ken logaritmo x, nepertarra 10. Zati x karratu. Gurutz biderkaketa eginez, zenbakitzailean bat ken, nepertarra 10. Logaritmo x, beti konstanteak direnak aurrean ipini, eta amaieran biderkaduretan ipini x-en menpekoa direnak. Zati, x karratu, nepertarra 10.